naiz Aranburu, Kajarro taldeko zerrendulari eskiotarra. Azkeneko bi egunak itzuli hontan, baina agian zuretza da proposenak maldagorakin. Bueno, berez, ondo denezkio, gaurko eta biharko berez motorko zea, baina bueno, aurtengo temporada pixa berez izan da, behan dugu hasina ez da ikusiko, indarrak eta nola dihozten. Etapa politak dira, ez? Bai, gorra die, gaurko etapa gorrena izan baitzuliko gorrena. Rekorrido aleti behintzat, motxa da 150 kilometro, baina bueno, mendate asko dara arrate eta isua eta bekin, tarten da, bai, etapa oso gorra izangoa. Bi etapen artean erabaki behar badezu, zein, gaurkoa edo biharko? Gaurkoa berez mitikoa da, ez, itzuliko etapa mitikoa da, eta gaurkoa politxena da, bai. Eta estrategia beti bezala eskapa izango da. Bai, hemen gaurre saiagoa eskapa hartzen, zaila izango da eskapa hartzen, ze dana burkoko du, baina bueno, saiago. Sorte, odales. Eskerrik asko.